Momentu honetan, Laura kamar gutxi dira, 10 minutu baino ez dira falta Betizu taldearen kontzertua hasteko, eta ikusten duzuenez, Betizu taldea hementxe dago, hemen esate baterako Ainara dago, Ainara zelan? Ondo. Zer nolako kontzertua emango duzue gaur hemen? Ona. Ona. Katxarrua. Bueno, gaia sorte daukazuen. Eta hemen, Mikel daukagu, 10 minutu kontzertua hasteko, nervioak nola daude? Oandik alena urduri baina, amendikan pixkata hasiko ja tripa bueltaka eta rebueltaka. Bueno, suerte Mikel, eta hemen Jon dago, gaur da Jonen estrenoa, bueno, Beasainen ere abestu zen duten, baina hola kontzertu oso hasieratik bukaerara, gaurkoa, ez da Jon? Bai, gaurkoa. Eta? Hasteko. Gogoaki. Bai. Orain Karlaren gana joango gara, hortz ikusten duzue, Karla. Karla, zatoz momentu bat. Nola zaude? Oso urduri. Oso urduri. Gainera zuek gaurko kontzertu honetarako, kantak ez ezik, koreografiak ere ikasi behar izan dituzu, ez da? Bai, etxean zagoremen egatzerakoan ere inigokin, edozein eskinak entzatzen dugu eta gero Josekin hori programa abestien bat abestu dugu, baina Bueno, Karla, munduko sorterik onena, bale? eskerrik asko. Aurrera jarraituko dugu, ez dakite Usu eta Leire heldu diren komunetik, euren gana joango gara. Leire, Usue, zelan komunean. Gaurkoa, Betizu klubeko festa honetan, badakizue gozari potenteena, edo bentsa potenteenetakoa zuen kontzertua dela. Bai. Eta gainera gaurkoan gauza berezi bat ere badago, Jon eta Karla estreinatzen direla, ezta? Bai. Nola ikusi dituzuen txeguetan eta... Ba, oso ondo. Bai, eta oso ondo moldatzen dabizte, gurekin, eta oso ondo. Audio probaiten ari nien eta Karla batea izan. Ke guai! Bai, eta esate zean, bai, Karla. Daukagu bat, eta hori hona da. Horren beste ekitaldi, horren beste leku jolasteko, eta hemen apenas dago inor, nora joan da jendea, Betizu taldearen kontzertura. Posik, aitit eta mo posik. La musiki da zueri hau
gustatzen jatzu, musika estilo? Bai, niri gustatzen da musika, bai. Rock and roll etape bai? Ez, euskaldun da musika, nire erda, gutxiek eta euskera bat eta asko. Zuri gustatzen jatzu kantuak ulertzia, ez? Euskerako gustatzen da niri. Letria euskeraz eta jakitziaz izaten. Bai. Zenbat ditut? 9 urterekin lehenengo kontzertu. Bai. Eta guantik ane, bitu edan honekin eta hor nun bai. Eta hori da, eta zu horretik kontzertu edan. Hori da. Ikusi duzue, Betizu taldeko 6 lagunak agertokian artista paregabeak direla, baina nola moldatuko ote dira irrintzi kontuetan, berehala ikusiko dugu. Jan, Ainara, a ver, itxoin. A ver. Ai, mama, auziran, bai! Ainara, ondo? Bai, oso ondo. Ainara, gara inoiz postura honetan telebistan? Ez. Bueno, gu zuri galdera berezi bat egin nahi genizun, nolako irrintziak botatzen dituzu? Txarrak. Jon, erakutsi zure indarra, zure energia. Bota pinue! Zein behar dugu bain? Zein behar dugu nahi? Nirea. Ainara, guk erakutsiko dizugu nola botatzen den irrintzi bat. Bai. A ber, nik ingo dizut kosk, eta zuk saiatu garrasi egiterakoan ai, izate, bale? Bale, ze? Bai, nik hemen dutzuko diot. Jose, bote Venga, mesedes. Nik ez dakit irrintzi botatzen. Mesedes, bota iguzu irrintzi bat. Ez dakit. Zu horretik umea, erakusten da, besten, hau txondo, ez dakizte, nola ez da posible ez. Se bota iguzu irrintzi bat. Ez dakit, kirekiak egingo izkion. Venga. A ver, venga, Hori da, berdin dio. Ez dakit nik. A ver. Baina ondo abesten dezuta, gure izan digute irrintzi ondo batatzeko arnasa ondo sakon hartu behar dela, eta horrela behar dela, estarri hauti behar dela, guzta. Hola. A ver, venga, bota, bat, bi eta hiru.